Bueno, kaixo, bideotxo honetan azalduko dizuet, 21. ariketa nola kalkulatua izan den. Lehenengo fase honetan, planoa aztertuko dugu, eta ikusten da, bat, bi, hiru eta lau punto daudela, eta lau punto horiek ezin ditzazkegula jakin kalkulorik egin gabe, bai? Ikus dezakegu baita ere, lehenengo puntua kalkulatzen baldin badeu, laugarrena berdina izango da, x berdina eta y sinua aldatuta, eta bigarren eta hirugarren puntuakin berdina gertatzen da, x berdina daukate eta y berdina baina sinua aldatu da. Bai? Bigarren fase honetan, zailena izatea hirukiak bilatzea, zein dian hiruki egokienak kalkulo hauek egoki egin ahal izateko. Vale? Baina, bueno, horretarako gaude eta hemen ikasiko dugu. Vale? Lehenik ikusten dugu, lehenengo puntu horren x eta ikotak behar ditut, eta bigarren puntu hori kalkulatzeko x eta y. Minuskula jarri dizkiot gorriai eta maiuskula jarri dizkiot bestiai. Bueno. Hemen gauza importante bat. Linea bat, tangente baldin bada borobil batena, linea horren perpendikularra botatzen baldin badit tangentzi puntuan zentrutik pasatzen da. Horrekin, ze esan nahi dut? Bi punto hauen perpendikularra, linearen perpendikularra botatzen baldin badet, bi puntu hauetan zentrutik pasatzeiala. Beraz, linea hipotenusa hau eta honen hipotenusa bilak paralela dira. Horrek ze esan nahi du? Paralelak izanik horizontalarekiko honek alfa baldin badu, beste honek ere alfa duela. Vale? Beraz, bi iruki hauetan bi hipotenusa dazkat, hipotenusa daukat, baina ez dakat esan gelua, esan fa angelua, eta ez da x eta y, eta ez da x eta y parametruak. Beraz, saiatuko naiz alfa angulo hori konsegitzen, eta alfa angulua izan ezkero hipotenusakin kalkulatu ahal izango nituzke x eta y. Bueno, diapositiba honetan ikusten dugu, hirugarren angelu bat behar deula. Bai? Hirugarren angelu hau izango litzateke linea honen paralela. Zenbatea? 13. Hemendikan honea 13 baldin badao, hemendikan honea 13 dao. Hemendikan zentrura 18 baldin badao, hemengo kateto hau izangoa 18 ken 13, hau da, bostekua. Vale? Eta dakitena da, bi zentroen arteko distantzia 27 dela. Beraz, hipotenusa 27 baldin bada, kateto hau bostekua, kalkulatu dezaket angulo hori. Nola? Sinua eta kosinuaren teorema erabiliz. Hiruki honetan, kosinuarekin alboko katetua zati hipotenusa. Beraz, angelua izango litzateke 69 gradotakoa. Eta beste bi hirukitan, angulo hori izan da, kalkulatzea daukat, x eta y maiuskulak eta x eta y minuskulak. Vale? Hemen izango dezue esteka bat esplikatuz lege horiek behar izango bazen dute. Eta hori ikusita, x eta y gorriana horiek dira, eta berdianak aldiz beste hauek dira. Beraz, emaitzak kontuan izan da, joma hemen eskubitan dagoela, bigarren puntuana izango litzateke minus 73, eta hirugarren puntuana izango litzateke minus 73, eta y ardatzian izango litzateke 17,78 positiboa, eta hirugarrenana berdina baino negatiboa. Eta jungo baginak lehenengo puntura, minus 2,4 zentru honetatik, 27 baldin badago jometik, minus 29,4, eta laugarren puntua berdina, eta jardatzian izango litzateke 12,77 lehenengo puntuana, eta bigarren puntuana izango litzateke minus 17,77. Eta honekin, azaltze dizuet, 21. programaren, ariketaren kalkuluak.
espero baliagarria